Alaitasunez eta nik uste gure helburuak zeharo bete direla, ez beren ustein beste urte dengo genunik, eta oso gustora, disko berria, kontzertu bereziak eta Oskarbi 60 urte. Disko horretan, 11 kantu daude, kantu berria dia erdiak rola, beste batzuk berrituak, gureak eta beste zenbait kantarienak, eta baita ere hasierako diskoko kantu bat. Denetik pixka bat. Bai. Jendeari gustatu zaio. Naiz eta betiko edo aintzineko aritik katozen, baina abestiak daukate, abesti gehienak daukate zerbait berezia, berri asko dauzkagu, eta estiloak eta naiz eta ari berdinetik, baina estilo desberdinekoak dira. Bai, eta jendeari asko gustatzen zaio, bai. Ezberdintasuna dira inguratua gaudela musikari gazte eta trebeak etorri dien, azken aldi honetan, hauetan. Eta gure aldetik, ahotsak mantendu ditugu, orokorki, ni mantendu dut, eta adinarekin beti registro, kolorea pixka jeisten da gizonengan, pixkat jeisten da kolorea. Baina, ahotsa mantentzen da, eta bitartean, gurea nola kantatu izan den beti, horren segitzea. Baina batez ere musikari eta gazteekin eta lan egitea eta beste gizarte batean. Nire kaso partikularrean ni nintzenean Oskarbinen nekien euskera eta hasi nintzen euskalduntzen Oskarbikin eta uste dut lortu dutala euskeraz bizitzea eta kontzientzia horri hartzea eta euskera jasotzea. Oskarbigen. Euskara da oinarria, euskara kulturako abestiak, poesiak eta danak biltzen ditu Oskarbik, eta hori da oinarria, beti euskara goraipatzea eta gure arteko kultura hori mantentzea.